Bazen behin neska bat, Montse izena zuena, bere lorategitik paseatzen ari zen. Bere lorategitik hurbil mendi bat ikusi zuen, panpina egingo dut. Baina gailurrean mostrak eta gaiztoak aurkitu zituen kobazulo batean. Dena apurtuta zegoen eta hotzarekin neska hil zen. Monstro batek bere garuna kendu zuen bere burutik eta bota zuen sutara. Monstroak kobazulotik atera ziren eta itsasontziz Afrikara ziren, jendea beldurtzera. Monstro guztiak Afrikara joan ziren eta hor elkartu ziren eta monstroak mendi konbertitu ziren.